ba, guretzat pasaialdea berritze, bizi berritzea kontu estrategikoa dela, ondo jasota dagoen baita gure plan estrategikoan, eta berriro diot inbertsio handiak egitera goaz, eta horren berri guztia, esan bezalaxe, Marisol Andreak emango ditu. Gaur bertan, diputatu kontseiluak, 1,7 milioi euroko diru laguntzak onartu ditu, Pasaia, Errenteria eta Lezoko udalekin adostutako 30 ekimen burutzeko. Hirigintza, mugikortasun bertikala, ingurumena, kirol, kultur eta enplegu ekipamenduen hainbat lan finantzatzen ditugu mugikortasun eta lurralde antolaketarako departamentutik. Eskerrik asko.